Bueno, zergatik sortu genuen prestakuntza hau? Ba, ikusi genuelako beharra handia. Hau da, guk definitu genuen gure ustez lehentasunak zeintzuk ziren, baina, klaro, definitu eta gero esatea egintzazue, bueno, ez zitzaigune egokia iruditzen orduan, egin genuen zen, bueno, saiatu honetan aurrera pausuak ematen. Orduan, irakaslei galdetzen ginean, bueno, zer, ia ahozkoa landu behartzen denek esaten zuten, bai. Baina, ez dugu denborarik, eta gainera kurrikulunak, potoloegiak dira, eta, bueno, ez dago hor gelditzen ginen, ez? Orduan, paradoxa bat zen, ze azkenean bat zen, bai, beharra dago, ikusten da, baina ez dugu nolabait zer egiten, zen nolabait blokeatuta gaude, denbora kontuengatik eta kurrikulum kontuengatik. Bueno, esan behar da, ahozkoaren gaitasuna, komunikazio gaitasunaren barruan, lehen esan bezala, kurrikulumetan kontemplatua dagoela. Bueno, hau da, esaten irakasleek esan izan digutena. Eta, bueno, zuek ere, galdetuta, gutxi gora bera, hau aipatu dute. Ez da planifikatua, ez da sistematikoa, denbora dagoenean, helburuak jartzen dire, baina, bueno, helburu garbirik ez, ebaluazioa, bueno, zuen kasuan aipatu dituzue rubrikak eta bar dituzuela, claro, hau ere aurreratzen doa, esan nahi dut, ez da aurratsak ematen ditugunean aurreratzen dugu. Hauxe da, zuen ekarpenetatik ateratakoa, bai? Denbora asko eskatzen du, talde handiak ditugu, eta orduan nola egiten dugu hori, errubrikak baditugu, irakasleen arteko koordinazio falta da, zaila da ikasle guztienekin lantzea, esate baterako oso elementu importantea da. Idatziz, ikasle guztiek eskatzen zaizkie idazlanak esate baterako, eta badakigu ikasle bakoitza neurri batean ze maila duen. Ikasle bakoitza ze maila duen idatzien, ahozkoan, gauza bera egin beharko genuke, ez? Ikasle horrek aurrera egin dezan. Zalaparta, hau da, pixka bat gela desmadratzen zaigunean, ja ez gaude oso eroso eta pentsatzen dugu, hor ikasleak ez denbora galtzen ari direla, eta hor ere pixka bat desikaste prozesua beharko genu. Eta hizkera ez formala lantzeko zailtasunak. Hemen ere, kontua da, berez eskola eremu formala dela. Baina eskolan egiten diren jardura guztiak ez dira formala. Orduan hori ere nola uztartzen dugu. Zailtasunak aipatutakoa ez nahi zerrepikatu. Hau da, webgunean dagoena, irakurri nahi gauzue, baina, hortxe gaude, bai? Bueno, gauza batzuk, hortaz ere, zuei galdetuta, ia ahozko hizkuntza irakastea webgunea ezagutzen duzuen gehienok ez aipatu duzue, eta Altsasuko ahozkotasunari buruzko proiektua ez dara. Bakarren batek edo aipatu du baiet. Eta, hemen esan behar dut, ez dakit nola esan, pena pixka bat eman dit, bai? Bada, karo, 2010an hasi ziren Altsasun, ahozko hizkuntza irakasten egitasmoarekin. 2015an ja publikoa egin genuen esate baterako ahozko hizkuntza irakastea webgunea. Eta, nonbait ez dugu arrakasta handirik, bai? Baina, tira, aurrera eginen dugu. Zein da gure ikuspegia eta oinarri teorikoa? Hor ikusten duzue, probatu behar dut hau, hemen ikusten duzue gure oinarri teorikoak, edo nondik edo zertan oinarritu garen. Horiek dira, pixkat, orokorra.
ez naiz guztietan sartuko, baina begiratu nahi badituzue, hizkuntz gaitasunarena, ikasleen hizkuntz gaitasuna aipatu dut, oinarri soziolinguistikoak eskolaren zeregina batez ere erdigune horretan ere, baina, hizkuntzaren didaktikan, Orduan, hemen dituzue, pixka laburtu ditut, komunikazioa, hizkuntzaren gaineko gogoeta, kultura referentziak eraikitzea, hiruki didaktikoa, ikaslea eta objektua, transposizio didaktikoa, mintzagaia irakasgaia izan behar du, testuingurua, sekuentzia didaktikoa, komunikatiboa, eta ahozko testua emaitza soziala, interakzionismo soziodiskursiboa, testu generoa, gaitasun diskursiboak, ezagutza eraikitzea, Karmelek eta Aitorrek aurreko saioan aipatu zuten Mondragon unibertsitateko irakasle batzuekin ere eta beraien gandik ere jaso dugu eta beraien ekarpenak guretzako oinarri izan dira. Orduan, baina jakin dezazuen baduela euskarri bat. Hemen jaso dizkizuet ikuspegi horren autoreak gehiago ere badira, ikusi nahi badituzue hor dago lotura jasoa dugulako bibliografia hizkuntza irakastea webgunean, beraz, hortxe dituzue. Gure eta saiatu ginen nolabait planteamendu hori didaktizatzen. Hemen beste urrats bat eman behar dugu, zer bestela egonen gara beti toki berean. Hau da, bai, badakigu zer egin behar dugu, baina hasi behar dugu, egiten bestela ez dugu aurrera egiten, bestela beti gauden toki berean. Horrek ez du esan nahi, horregatik errepikatu nahi dut. Nik uste orain momentu ona litzatekena ikerketa egiteko. Ikusteko benetan, pixka bat, planteamenduaren onurak eta bat. Hor dekalogo bat egin denuen, eta ikaslea grabatu behar dira, ahozkoaren lanketan. Hortik ez gara jaitsi, eta, milaka grabazio ez dut esan behar ditugunik, baina grabazio pila jaso ditugu. Testuak kurrikulumeko testu generoekin lotuta egon behar dira, programatu egin behar da, irakaslea isilik egon behar da, hau izugarri kostatzen da, ebaluazioa eraikitzailea izan behar da, horregatik kontrol zerrenda zehaztu behar da, eta ebaluazioa formatiboa izan behar da agaitela. Irakaslearen jarduna zeharka ebaluatu behar da, eta, Karmele ez dakit aipatuko zuen, baina segurazki aipatu dute, bere buruaren gaineko gogoeta egiten dakien irakaslea, egunerokoaren planteamentua guzti hori, azkenean, irakaslearen jardunaren ebaluazio horretan ere sartzen dira, gogoetan, hausnarketan eta baita. Bizi errealeko ahozko ereduak ematea, honekin ere tematzen gara prestakuntzan, eta badakigu zailtasunak daudela, baina bilatu ezkero, lortzen da eta ateratzen dira, emaitzak. Ahozkoaren berezko lanketaren kontzientzia, ikasleen eta irakasleen artean, ikasleen arteko elkarrekintza gauzatzeko ahozkoa propio landu behar da. Hau da, zailtasunetako bat eta badakigu, eta errazagoa da, esate baterako ikasle ahozko azalpen bat ematea, monologo bat egitean, edo esate baterako talde kooperatibo batean behar dituzten hizkuntz tresna horiek kudeatzea, horiek ematea, hasi gara horretan, hasi gara pixka bat zehatzen, eta gauzatxo batzuk ari dira ateratzen, eta gogoratzen, egon nintzen Gazteizen, jakin nahi izan zen, urrian edo Dolz eta Bronkar eta etorri ziren, eta aukera izan nuen Dolzekin hitz egiteko, eta berak esaten ziren, bai, eta elkarrekin zan eragitea zailagoa da.
bai, hor zaitasun gehiago ditugu, bai, ikaslei koizpen nolabait azalpenezko horiek eskatzea eta horiek lortzea errazagoa da, baina horiek ere egin behar dira. Esan nahi, urrats horiek ere eman behar dira besteetara batzuetan iristeko, bai. Eta ikasleekin beti zerbait negoziatzea, bai. Eta hori izan da pixka bat dekalogoa ahozkoaren lanketan. Orduan, bueno, hortan hasi ginen, hasieran, bueno, guk prestakuntza ematen genuen aurrez aurre, baina gero, bueno, gure prestakuntza orain telematikoa nahita ez bihurtu denean, edo, bai, gurea online bihurtu zen, gobernuak esan zigulako eta debekatu zigulako ikastetxekara joatea. Claro, hori ere jakin behar da, eta esan ziguten ez, hau ezin duzue aurrez aurre eman, behar duzue online. Bueno, guretzako egia esan, behitu, erronka izan zen, baina egindako urratsa positiboa izan zen benetan, bai? Eta, bueno, aurrez aurreko bi saio egiteko aukera badugu, eta batzuetan beharrezkoa da. Nik orain horietako batzuk igual banaka egiten ditut irakaslearekin, batez ere sekuentzia didaktikoa diseinatu behar denean, hor dago, nolabait, zaitasuna, azkenean egokitu behar delako irakasleak ematen duen maila horretara, ez dago zabera, LH, aurrezkuntza, batxilerogoko lehenengo maila, eta, klaro, irakaslea dago, gelan, gaina ni hau ematen ari nahi, eta orain nola egiten dut. Eta, klaro, hor, nolabait ere, konexio, lotura horiek egin behar dira, bai. Bueno, ikasleen grabazioak nahita ez, bueno, esan dituet, hor ez dugula amore ematen, eta nahita ez egin behar dituzte. Ez da, ongi interpretatzeko hau. Guk ikusten baldin badugu, irakasle horren ikasleek, bueno, ez dutela nahi, edo batek ez duela nahi, bueno, horrik utzi lasai, etorriko da, denborarekin etorriko da. Bueno, prest daudenekin, eta batez ere hasieran. Gero, arazori gabe sartzen dira, eta, bueno, aurrera egiten, bai. Claro, prestakuntza eredu honetan, bueno, eduki batzuk harin xamar ematen ditugu. Nik lehen egin dituan saltuak bezala, claro, hori dena esplikatzeko 10 minututan, 10 minutu ordu bete izan, bueno, ez da gauza bera. Baina, nik ulertzen dut, irakasleok, denbora moatua duzuela. Eta alde horretatik, bueno, batzuetan eskatzen duguna da, bueno, konfiantza, lasai, ez da albondorio kaltegarik sortzen, eta, bueno, bukaeran ikusiko duzio prozesua. Naiz eta hasieran itxuan eraman behar neurri batean, baina bestela dena egiteko denborarik ez dago. Eta irakasleak, hurrengo urratsa ematerako, nekatu zaizkigu eta esan digutegu. Momentu honetan dugun prestakuntza eredu hau da, online, blended, ikastetxeetan balin bada online eta aurrez aurre, 35 orduko ikastaroa da irakasleendako, eta, bueno, izan daiteke irakasle talde bati ematea, esate baterako ikastetxe batean, edo ikastetxe desberdinetako irakasleei ematea, hau da, Nafarroa osoko nahi duen irakasleak izena ematen du, eta, bueno, ematen da. Hemen duzue gure Moodle plataforma, eta gero, hau sekuentzia didaktikoa Google Drive-en guk eredua ez txantilloia jarrita, pixka bat bete behar dena. Hemen dituzue, bueno, eduki batzuk, ez? Ahozkoaren gaineko hausnarketa, ahozkoaren ezaugarriak, zergatik, denok ere idatzitik abiatzen garelako, eta bai ebaluazioari begira, eta baita lanketari begira, planteamentua oso idatzi
oso idatzitik abiatutakoa da. Orduan hor, nolabait, markatu behar dugu, ez, betu, saiatu ahozkoan izan behar da, ahozkoan. Naiz eta batzuetan, badakigu agian oharrak idatziz egin dituzela, baina hor ere faseak dira, bai? Faseak eta aurrera egin behar da. Ahozkoaren ebaluazioa, kurrikulumeko edukia beste modu batera lantzea, edo ikasleak eta ikasleak ahozko gaitasunean zebatean. Hemen dituzue pixka bat, hau ez da, edandako iturri horietatik ere jasotako planteamentua da, sekuentzia didaktikoa, edur komunikatiboa, testu ingurua, kontrol zerrenda ereduak, hor dauden gauzatxo batzuk. Ikuspegi orokor bat izateko. Esaten duen bezala, kurrikulumeko edukiak beste modu bat eta lantzea. Honetan ere, denbora da faktore importantea. Hau da, ahozkoa sartzen balein badugu, beste gainkarga bat bezala ez dugu lortu aurrera egitea. Orduan, bada nolabait beste modu batera. Hemen esate baterako, saiakera batzuk izan ditugu matematika irakasleekin, oso tizenteak izaten direla, berriak eta eskola mugitzera, eta orduan, baina esate baterako batzuetan ikaslei eskatzea eragiketa bat azaltzea hau, matematikan ere, eta matematikaren ulermenean asko laguntzen du. Eta uste dut, Karmelek aipatu zuela, nolabait, hizkuntza eta arloak nola lotu arlo horien jakintzan, ezagutzan, eta aurrera egiteko, bai. Eta orduan, hori da planteamentua. Gure asmoa ez da irakasleak berriro kargatzea. Nik uste gainera, ikusten dugu, egitasmo berriak, gauza berriak, prestakuntza berriak, dena da karga, eta azkenean, ez dugu aurrera egiten, bai. Hemen dituzue pixka bat ere oinarri metodologikoak, gelaratzea, hau da, prestakuntzan nahita ez gelaratu egin behar da, horregatik ere salto hori ez, hau da, ezin dugu gehiegi zentratu edukiak behar den bezala, eduki guztiak eman eta gero gelaratu ez, 35 ordu horietan eta 2 hilabeteko epe batean gelaratzea eta emaitza, ekoizpena jaso behar da. Ikaslea garbatzea, aurre testuan eta ondo testuan, ahozko ereduak erabiltzea, landuko dena zehaztea, honekin ere tematu behar da, irakaslea hasten denean, nahi du, sekuentzia batean dena landu, eta dena ebaluatu, eta hori ezinezkoa da. Orduan hor, pixka bat ere muga jarri behar da, ez hobera gutxi eta ikusi, eta hurrengoan berriro eginen duzu, zer gertatu da. Pasatu dugu, baina, agian, pixka bat, hemen aipatzen duguna, irakasleek zerea diseinatzen dute, eta gero zuzendu egiten zaie. Gelaratzen hasten dira, aurre testua grabatzen dute, moduluak landu, esaten duguna, ondo testua grabatu eta ebaluazio. Eta, hemen agertzen da ze ikastetxetan eman dugun prestakuntza, ez naiz horretan sartuko, eta hemen webgunearen orrialdea duzue, pixka bat egitura. Hori publikoa denez, begiratu dezakezue eta nahi duzuenean kontsultatu. Eta sekuentzia didaktikoak ditugu aurrezkuntzatik hasi eta bigarren hezkuntzako lehenengo batxilergoan. Bigarren batxilergoan saiakeraren baten egin da, baina egia esan selektibitatearekin ez dugu ere lehentasunik eman horri, ze irakasleak berez itxota egoten dira, orduan zako gehiago itxo, orduan. Eta hor dituzue sekuentzia didaktikoak. Hor agertzen da ze mailetakoaren ikastetxean, sekuentzia didaktikoaren dokumentua, ikasleen bideoak,
aurretestua eta ondotestua, gelaratu aurretik aurretestua, eta ondoren ondotestua. Eta balorazioa. Batzuetan, batera gertzen dira sekuentzia didaktikoaren balorazioa. Jolanda, barkatu, ez da ikusten Ester, aurkezpena ez da ikusten. Hori, klaro, ez dut partekatu. Bale. Barkatu. Bai? Bueno, hemen, pixka bat esaten ari nintzen, zein den sekuentzia didaktikoa baten egitura. Eta aurrera egin nahi nuen, bueno, hau balin bada planteamendu teorikoa, pixka bat Doltzek eta Sneulik egin zutena, sekuentzia didaktikoarena, bueno, hortik sortu genuen nolabaiteko txantilloia, errazago izan zedin, gelara eramatea. Eta hor da, pixka bat hemen zatikatua duzuen. Baina, bueno, hori baduzuetena web horrian, pixka bat salseatu nahi dute, ikusi, eta hau ere gauza bera. Eta Altsasuri aipamen bat egin nahiko nioke, zeia 2010ean hasi ziren horrekin. Eta sekuentzia asko egin dituzte, bueno, hor urtero lantzen dute, orain gelditu gara honen pixka bat ikasturte honetan esate baterako 3. egokituan ja egina zuten. Egin dugu saiakera bat elkarrekintzan aritzeko, aurretestua grabatu dute, baina, klaro, ondotestua, ez dakit nola ibiliko garen, ez uste lortuko den. Orduan, badira, bideoak eta batzuk oso interesgarriak, mikroitzaldiak, eta, bueno, oso gauza, lan, bueno, itzela. Nik uste, aintzindariak direla, urtero etortzen dira iraletik beraien egitasmoa ezagutzera, programetan nola eria, R400 aritzen diren irakasleak, eta, bueno, hauek sortzen ari diren materiala, izugarria da, aurkoaren lanketari egiteko. Hau da, beraien webunearen zatitxo bat, ikasi nere idatzia dute, eta hemen jarri dizkizuet, gero, behiratu nahi balin badizkizuet, sekuentzia batzuk. Baina ez dakit aukera izanen duzuen, edo bestela aukera balin badut, eta nahi duenak bidaliko ditueke lantxo moduan, eta bakoitzak sekuentzia bat begiratu dezan. Nola dagoen, edo bai altzatekoan, edo bai gurean, mailaren arabera. Bueno, pixka bat, hemen beste konsiderazio batzuk, baina nahiago nuke igual, zertxo bai kaldetu nahi balin baduzue, aprobetxatu minutua horretarako. Agian informazio asko izan da, denbora laburrean emateko, baina, bueno, behintzat perspektiba pixka bat izateko eta, bueno, jakiteko, ahotkoa landu daiteke kurrikulumarekin bat, hasieran kosta egiten da, DBH noski zailtasun gehiago dago, DBH gainera irakasle desberdinek elkarrekin aritzen dira, bueno, orain ikusten dut Iñaki, Altsasuko irakasle bezala, Jon ere aritu zen, Altsasun, pixka bat, zure impresioa edo aipatzeko. Bai, bueno, haitzen da? Bai. Bale, hori, bigarren hezkuntza duen arazoetako bada, antolaketa. Bakoitza bizi da bere departamentuan, eta koordinazioak lanak hartzen du. Hori da, zailtasun handienetako bat, eta gero hortik abiatuta, departamentu bakoitzak mundua ikusten du bere departamentutik bakarrik. Ematen du matematika dela, gauza bakarra matematikakoen dago, euskarakoen dago, eta hola. Hori da, behar bada, usteko zailena, ez? Lehen Jolandak aipatu du matematikaren kasua nola landu edukiak ahozkoaren bidez, eta behar bada hori da problema, ez? Ez dugula ikusten. Kosta egiten da, esate baterako,
Hemen matematikako irakasleak sartu izan direnean, edo frantses irakaslea, edo ingles irakaslea, batzuetan sartu izan dira laguntzera, guri laguntzera. Ez haien edukiak beste modu batean lantzera. Haien edukiak beste modu batean lantzea lortu dutenak, oso pozik, lortu dute eta ikusi dute ze abantaila dituen. Baina beste batzuetan hori gertatu da, bai, lagunduko dizuet, baina ez dute edukirik landu beste modu batean. Igual hori zailtasuna, ez? Eta gero klabea, aipatu duzu, baina egoera komunikatiboa da. Hori da klabea. Ikasleak jartzea benetako egoera komunikatibo baten aurrean, benetako entzulen aurrean. Hala, lortzen badugu ikustea egoera hori erreala dela, egina dago zatirik handiena. Baldin bada, betiko gelaren aurrean, betiko azalpena ematea 8 aldiz gai beraren inguruan, ez dugu lortuko. Baldin bada esate baterako, 4. mailakoek 2. mailakoei azaldu behar dietela zerbait, edo benetako entzuleak sortzen diren momentuan, orduan benetako egoera komunikatiboa sortzen da. Eta hori klabea da. Bai, hori da ez, pixka bat, sekuentzia didaktikoaren oinarrietako bat da helburu komunikatiboa definitzea hasieran, ez? Eta pixka bat egoera. Eta orduan hor bai beti hartzaile bat egin behar da, eta aldera hartzaile hori, bere gelakideetatik kanpo egon daitekeena. Badakigu hasieran koste egiten dela, eta hasieran agian, gelakidei egiten diete, baina, egiten da aurrera, eta egia esan, badira zenbait esperientzia eta esate baterako joan den urtean 4. DBH-ko ikasleek 3. DBH-koei orientazioari buruz egindakoa, hori erabat erreala, nahiz eta eskola testu inguruan kokatu. Eta, eta gainerako mailetan ere, ikusten dira, lehen aipatzen nuen pixkat planteamentua, ez? Hor, goizuetako, lehenengo eta 2. mailako sekuentzia ikusten balen baduzue, sarean dago, eta hor, justo Gabon aurretik zen, guk prestakuntza eman genuenean, eta, claro, zotabuka edo egin nahi zuten irakasle. Hau pentsatu dugu, oso ondi, baina idatzian ez, eta azkenean pentsatu zuten, buelta bat eman zioten, eta WhatsApp bidez, familiakidei idatzeko. Eta oso sekuentzia laburra, baina oso politia dituzen, eta hor horrelako planteamentuak ere, ez, batzuetan ez zaizkidu hori egiten ikasiko dugu, bale? Ez dakitzen entzako, ikusiko zute. Bai, ez dakit, zerbait gehitu, galdetu, edo... Ni gauzatxo bat, Jolanda, lehen ikusi dut nola agertzen zen ari desikastearena eta batez ere ikusten zen ez dela irakasleen aurreiritziren buruzko zera bat, ze nolako aurreiritziak ditugun. Ni garai batean, ni zizurren nintzela zuek egon zineten Reniega ikastetxean, orain Amaiuri ikastolan nago, orain tutorea naiz eta ikusten ditut gauza beste ikuspuntutik. Eta orduan, erran behar nezuko gauza bat, ez da egia ere, nik uste dut ikasleek oso garbi dute ikastolatik zer espero duten. Eta honek esan nahi du batzutan ere, hasten zainen lako gauza planteatzen, esan nahi dute dinamikak, beste giro bat sortzeko, ahoskotasunari laguntzeko giroren bat sortu nahi duzula, haiek batzutan nik sentitzen dute, pasatzen denean denbora, haiek nahi dute eskola izatea haiek ikusten duten moduan, eta ikusten dute oso modu tradizionalean ere bai. Benetan, nahi dute, haiek ere, zuk nahiz eta batzutan azterketei garrantzia handirik ez eman, haiek azterketa nahi dituzte askok. Ez dakit ikusi dutelako zera nahia aizpa
nagusiek edo, eta orduan, kriston indarra dauka ere, nola ikasten duten haiek zera hori, aurriritzi ikaragarria dute eskolarekikoa, hori esan. Bai, azkenean hori ere, ikusi dugu, esan ohituta daude modu bateko jarduerak egitera eta hasieran beste mota batekoak, eta ez ahozkoa bakarrik. Baina pentsatzekoak direnean, hasieran kosta egiten da hori apurtzea. Eta hori esate baterako ez gertatu baizik eta ikusi genuen DBH-ko bigarren mailako ikerketan. Ikerketa horretan, galdetzen zitzaien beraien sentipenei buruz, eta bat. Orduan, lehenengoa zen, irakaslei galdetzea, eta zer jarri behar dugu hemen? Eta, klaro, guk espreski agindu genien irakaslei, ezer ez esateko, osea, ezer. Bueno, zuek ikusita, handi 5 minutura, ja, bat asitzen idazten, nolabait kosta egiten da, denbora eman behar dugu, edo patxada, edo aguantatu behar dugu isilik, eta aberria pixka bat ateatzen den, baina bai, eta hori inak ere jakingo du, altsasun, jada, urte asko dira, baina hasieran, klaro, ikasleentzako ere, hau erronka, eta erronka baino, kriston ardura zen. Besteen aurrean hitz egitea eta grabatzea. Orduan, claro, han soineziketako irakasleak egin izan ditu aurretik nolabait ere relajazio klase batzuk edo klase edo zea batzuk, lasaiet, nolabait, claro, aldaketa batzuk agian berez dator eta beste batzuk pixkanaka bultzatu behar dira. Orduan, bai, ikasle tipologia hori ere badago. Eta, baina, beste agozkoak ere erakusten dizkigu ikasleen beste gaitasun batzuk. Eta hor ere irakasle egin duzun da, nik sorpresa hartu dut ikasle honekin. Ez nuen espero ainongi egin nintuenik. Ez zekien, ez zuen ikasle horren nolabait faceta hori ezagutzen. Ikasle batzuk mutu daude, lotxatzen direlako, edo esaten ez dut ezer esateko, edo auskalo, bai. Orduan, horre deskubrimentuak daude. Bai, trebatzearena ez da bakarrik irakasleari dagokion, ez da? Irakaslea trebatu behar da gauzak beste modu batera egiten, ikasleak ere trebatu behar dira gauzak beste modu batera egiten. Ez? Kontua da zer den eraginkorragoa eta nola ikasten den hobeto, ez da? Nola garatzen den hobeto hizkuntza gaitasuna kasu honetan, ez da? Nik badaut, sortzezkit bi galdera. Bata, badauden ikastetxeak sistematikoki autua egin dutenak horrela lan egiteko, ikusten dut altsasu baietz, ez da? Baina, ez dakizen bateraino sistematikoaz ez dugu lortu klaustrozoa eta horretan jartzea. Eta bestea zen, bestea astu egin zait. Lortu dugu altsasu. Pitio, bukatu da. Hor, zaitasunak ditugu ikastetxeak honetan. Nik esango nuke, sinisteko, neurri batean, sinismen pixka bat behar delako. Oinarri teorikoa badago. Hizkuntza erdigunera ekartzea zailtasuna da, eskoletan, Bai, orduan, batetik, ikuspegia. Baina bestalde batetik ere, lehen aipatu dudana. Hau da, ikastetxe guztietara iristen dira beste formazio interesgarriago batzuk, edo beste formazio batzuk zeinetan indar gehiago jartzen duen administrazioak, edo baita derrigortasuna, gure kasuan ez, gu gara azken putz, ez dakit nola esan, hori horrela da, bai. Naiz eta, da nik uste hor dagoela, egoeraren diagnostikoan akatsa,
ahozko gaitasuna, komunikazio gaitasunaren zutabeetako bat izan, eta hori, zutabeetako bat izan, hizkuntzaren erabilera. Ez? Nolabait? Baina ez bakarrik hori, askoz ere gehiago da. Ze hizkuntza da ikaskuntzaren oinarria. Bueno, hori... Harago doa. Eta hori da eskolaren ardatza, orduan, klaro. Hori da. Eta orduan, klaro, baina zergatik gertatzen da, bueno, hau nire iritzia da, baina, bueno, datu batzuk eman dizkizuet, ez? Hau da, administraziotik ere zer nolako planteamentua egiten den, zer den benetan eskolaren zereginen. Hau da, euskararen legea ikusten baldin badugu, B-ereduko ikasleek laugarren BDH bukatzen dutenean, hau da, derrigorrezko bigarren hezkuntza, euskaraz eta gaztelaniaz maila bera izan behar duten. Are gehiago esango nuke, noiz baloratu da, edo noiz ebaluatu da ikasleen ahozko gaitasuna. Nik ez dakit agian iseik, hango ikustari zeo zer saiakeraren bat egin duen. Egin zuten behin, proba diagnostikoetan, egin zen piloto bat 2012an, eta hortxe geratu zen, proba pilotoan. Hori da. Orduan, bide hori ere egin gabe dago. Bai, nolabait? Claro. Bueno, webgunean, gu saiatu ginen, eta hor dago, mailaz maila, kurrikulunarekin, ahozko gaitasuna, edo ahozko gaitasunari egiten zaizkion erreferentziak kurrikulunarekin eta sekuentzia didaktikoaren egiturarekin nolabait ere bateratua edo pixka bat hurbilpen hori egina dago. Aurrezkuntzakoa falta da, bai? Baina aurrezkuntzan esate baterako justo orain, itxialdian esate baterako bueno, ahozko hizkuntza ebaluatzea ikastaroa ematen ari nintzen, eta eskatzen diet ekoizpen bat. Hau da, ekoizpen erreal bat ebaluatu behar dugu. Ez dugu erreal bat ebaluatu behar beste zerbait, ez? Eta, bueno, ipuin kontaketa, batena bidaliziak, ama hizkuntza edo gaztelania duen ikasle batena, eta beste bat, ama hizkuntza edo etxeko hizkuntza euskara duna. Eta hor ere, pixka bat, sistematizazio hori eta bat, hor ere, bueno, hipotesi batzu bat daude. Aurrezkuntzan gaur egun agian feedback, ez feedback, input gutxiago jasotzen baldin badute, hizkuntza garapen hori ere, nola dator. Baditugu inkognita asko, baina nik uste heldu behar zaiola pixka bat serioski hau erdigunera eramateko bideari. Nik erkidegoko zenbait, esate baterako guk hau, ikastaro eman genuen Mogel ikastolan, nik berritzeguneetan da pixkat proposamena eta aurkeztu dut. Eta hango egoera, beste ñabardura batzuk ditu, hango egoera horrek, baina gauza batzuk errepikatzen dira, gauza batzuk antzekoak dira, bai. Bai. Ez dakit, nik esango nuke egin beharreko kontu da dira. Eta ikastetxeen hizkuntz planteamenduetan, hor egon behar du, bai. Egon behar du, beste gauza batzuekin batera, baina hor egon behar du. Bueno, ez dakit beste galderarik edo batek izten joateko, ez digu eman behar hastia besterako. Entzuten diazte? Kristina. Esan dut zerbait, baina... Batek bai, baina ez dakit nork. Nik komentatu duzu, Carmele, klaustroaren implikazioa, nik hori ikusten dute, denok jakin behar dugu zertan gabiltzan, eta denok implikazioa izan beharko genuke, baina guk esate baterako altsasun, ahozkotasunean, gure helburua izan da, edo asmoa izan da, egia esan, ez garelako klaustro osoaren gana iristen hori ere da, baina ez dugu sekula inor behartu parte hartzea.
Ze badakigu ze gertatzen den, behartuta sartzen bada jendea, egon daiteke, baina fundamenturik ez. Edo lanketa egin behar ez den bezala. Eta total, mesederik ez. Orduan, ulertzen dute, klaustro guztiak jakin behar du zertan gabiltzan, baina dena ezin dugu denok egin. Nafarroko gobernua eta beste erakundeen jarrera izaten da, aurten denok eskolare. Datorren urtean denok bizikidetza. Datorren urtean denok hau. Eta horrek ekartzen duena da urtero badela gai izar bat eta atzekoak erore egiten direla. Orduan gure planteamendua eta bizirik gabiltza kilikolo batzuetan gora bera askorekin, baina hala izaten da. Behartu gabe. Baina ulertzen dute. Bietatik hartu behar du. Bai. Iñaki? Bai. Entzute ez, nik uste dut kakoetiko bat ukitu duzula, ez? Nik 2 urte bakarrik dadamatzat Euskadatalean, baina ikusten dut askotan Hezkuntza Departamentu barneko zerbitzu eta talen arteko lehia hori, prestakuntza sartzeko. Adibidez, eskolaek gauza on asko ekarri ditu, baina aldi berean hipotekatu ditu zenbait ikastetxeetan 3 urteko prestakuntzak. Hau da, 50 ordu jartzen baituzu urtean, esaten ziguten saiatzen ginenean, zenik egin ditut olako telefono errondak, Jolandak eta Ester Mugertzak egindako lana ezagutu nahi gadazi, oso interesgarria, baina lehentasuna eman diote beste prestakuntza bati. Eta dena den, nik uste dut bi dela erronkak, alde batetik hori prestakuntza zabaltzea, eta gero, Mikelek aipatu du lehen hezkuntzan dagoen adazan bat, baina nik uste dut hori baino handiagoa dela, ziurtatzea giza baliabideak ahozkotasuna behar bezala lantzeko. Egia esan, nik izan ditudan esperientzian grabazioak eta egiten oso zaila da adin horretako 25 ikasleekin batera aditzea grabazioak egiten. Orduan, da plangintza pixka bat eukitzea ere ikasturte hasieran adibidez laguntza saioak erabakitzen direnean, hau da, ze ikastortutaz arituko dien bi irakasle elkarrekin talde batekin, ahozkotasuna ere erdigunean jartzeko. Eta esateko, nik uste dut olako lanak egiteko asko sobera gutxienez bi irakasle aditzea, ze aukerak ematen ditu, momentu batean bat ateatzeko grabazio bat egitea, behar den isiltasuna ziurtatzeko, orduan garrantzitsua ere prestakuntzarekin batera ikasturtearen plangintzan hau kontuan hartzea. Osa, Ana. Gauzatxo bat, Ana, esan behar nintzun gozat, orain ari garen zera itxialdi honetan, eutrizio honetan, nire adibidez, adibidez, aurreko astean jarri genien laugarren mailako irakaslea naiz, eta ordan jarri genien adibidez, alako zera ipuin bat, entzun behar zutena, bai komiki batean irakurtzen alzena ere, eta gero haiek adibidez, ahoz, bidali behar ziguten zera bat, orduan ikusi dut adibidez, enolako niretzat izan da oso gauza polita ikustea nola denek azkenean gurasoen sakelakoetatik eta edo blogetik igota adibidez, jaso ditut pila bat, adibidez, beren audioak. Zan nahi dut, aprobetsatzen aldugula ere, garai honek, krisi honek ekarri digun alako zera bat, adibidez, ere esan nahi du honek, haiek adibidez, batzutan etxetik eta oso leku hona da, noizean behin, adibidez, olako gauzak egitea eta bidaltzea. Adibidez, nik lehen oso zailatzen antolatzea alako zera grabatzeak egin ditugu, baina gero zailatzen kudeatzen egia da, bat ateratzen zen pasabidera, horrela ez, egiten genuen batzutan, baina, oso denbora gutxian, bakoitzak oso denbora gutxian aritzen zen, baina honetan izan da ikaragarria, benetan, aurreko astean, jaso ditudan audioak, ni gainera gozatu ditut, entzuten oso ongi, eta gainera analizatzen gero, benetan nola ematen duten hori ahoz ulertu, eta, ulertu dutena, eta nola kontatzen duten, adibidez. Kontuan hartzeko beste aukera bat ideki duzu, ez? Ez daukagula betik grabazioa eta ikuspena eskolan egin beharrik, eskatzen aldugula etxetik egin. Nik uste hor, lehen pixka bat Iñakik esan duena azpimarratzeko, ez? Denon artean dena egitea, baina ez denok dena egitea, bai?
hori den nolabait denbora kudeatzeko kontu bat. Hau da, ikasle batek ikasturtean zehar sekuentzia bat jasotzen baldin badu, bere ibilbide, eskolan egindako ibilbide guztian, ja, izanen ditu puska batzuk, ez? Bai, nolabait ere, progresioa ikusteko. Eta gero bestalde batetik, bueno, zuk Mikel aipatu duzuna, bai, nik uste gaur egun ez dagoela erazorik grabazioekin. Osa, hori ez dela problema handia. Bai, problema bada, agian, hori pixka bat antolatzea, baina ikasleak oso zereak dira, eta ikusiko zenuen etxean, eta gainera gurasoek ere gustora lagundu diete, eta implikatu dira, bai. Hor kontua da, nik ez nuke hor berehala joko hori egin dezaten etxean. Ez. Irakasleak landu behar du sekuentzia gela, eta landu behar du. Naiz eta gero, grabazioak eta bat, bueno, orain egoerak horretara bultzatu gaitu. Oso ongi, baina, bueno, aurrez aurreko testu inguru horietan ere, badago aukera, gauzak egiteko eta egin beharko. Bai. Naiz eta hauek ere erabili, bai? Baina ez, hori esate baterako Altsasun asko insistitzen genuen. Talde lanak eta egiten zirenean, talde lan horiek ez uzteko ikasleei gelak ikanpo. Bueno, orain egin ez. Irakasleak aurrean daudela. Nolabait ere, pixka bat ere kudeatzeko egoera guzti horiek. Batzuk utzi daitezke beste horietarako, bai, baina gela, ez dakit, gela ere bihurtu behar dugu pixka bat zalaparteatxoago, eta, bueno, horretatik ere, ez dakit, bueno, kaos hori, eta Ana, zuk aipatzen zenuena, bi irakasle, ez dago arazorik horretarako, borondatea da, lehen Iñakik aipatu duena. Hau da, prestakuntza hori gustora egiten ari den irakaslea segurazki implikatuko da ondoko gelakoari laguntzen, saioa guzten, kaupartitzen, aldatzen. Ezin dugula ere itxaroten egon, bueno, dena oso ongi antolatua dugunean orduan eginen. Nik uste pixka bat urratsak esate izut gogoeta hau gertatu zitzaidan, hori, duela 2 urte ezkaba ikastetxean nengoen tutore, eta hain zuzen ere gude txoko kutxuna gaia ematea tokatu zitzaidanan, pentsatu nuen da, gaia proposa, ahoskotasuna modu sistematikoagoan zuen webunean agertzen den proposamenari jarraiki egiteko, ez? Eta, kado, niri izugarri lagundu zian praktiketako ikasle bat nuen momentu batean, eta horrek asko erraztu zian grabazioak egitea. Baina, nire sorpresa izan zen, ze hau zikloak nik proposatu nuen denek horrela lantzea. Eta beste irakasleak mutu gelditu zian, eta nik bakarrikan egin nuen urte hartan. Eta nire sorpresa izan da, Euskara Taldea iritsi nintzenean, eta hasi nintzenean begiratzen prestakuntza hau egina duten ikastetxeen historikoa, ikusi nuen nire Ezkabako ziklo bereko 3 lankidek egina zutela. Eta gai hau ateratu nuenean, gelditu ziela mutu. Orduan, nik hor gogoeta egin nuen eta ondorio horta. Ez dut uste, beraien prestakuntzaren ebaluazio oso ona izan zen. Nik uste dut besterik gabe, hori, bazekitela horrek lan estra handia zekarrela, ez da grabazioak egin, grabazioak aztertu, eta Nei hori izan zen bururatu zitzaidan arrazoi bakarra beraiek urte hortan mutu gelditzeko eta nei esateko egina daukagu prestakuntza hori eta horrela egin dezakegu. Orduan nik uste dut horregaitik diot erronka bikoitza dela. Prestakuntza ematea eta gero baldintza batzuk sortzea non hori eguneroko praktikan modu sistematikoan txertatzea ez den lan zama ikaragarria izango irakasleentzat. Ez dela izango 3 ordu gehiago gelditzea, gero grabazio horiek aztertzen eta hortik zijoan, ez? Orduan, eta urte hortan ere ikusi nun adibidez laguntza saio batzuk altuan galtzen genitula, jartzen genitun ikasleak bakarka eta isilean irakurtzen. 2 irakasle zeudenean gela, eta ni pentsatzen nun zergaitikan ez plangintza egiterakoan, ez, kontuan hartu ahozkotasuna ere modu sistematiko batean landu behar dela, eta agian laguntza saioak 2 irakasle egoteak gela berean beti errazten du,
eta hortik atzi joan, Bueno, besterik? Bueno, hemen itxiko dugu orduan. Bale? Eskerrik asko, Yolanda. Bai, zuei, entzuteagatik. Eta, bueno, datorren astean egingo dugu bigarren txanda. Bale? Eskerrik asko. Bueno, bai. edo arte. Agur.